Aspaldianik pentsatu izan dugu oso gurea sentitzen dugun estropa honek behartzuela melodia bat, behartzuela denak bilduko gintuen doinu bat. Batipa, urtero gozita badalako, urtero egiten den kirol festa badalako, Donostian egiten den kirol festa badalako, Donostiako arraunlariok oso gure sentitzen dugun estropa badalako, eta irudipena genuen behartzuela doinu bat, bai Juan Carlosek eta Andreak esan duten bezala, kirol ekitaldi handi bat izataz aparte, Donostian izugarrizko giroa biltzen du eta giro horrek behartzuelako melodia bat. Hori kontutan hartuta, Lauro barekin harremanetan jarri ginen, eta hortik atera da, gaurtik aurrera, espero dugun, bazer guztietan entzungo dan kantu hori, ez? Kantuaren idea, uste ondo transmititzen duela arraunzale batek eta kontxazale batek pentsatzen duen hori, eta aurten sortu den arren, idea da urteetan zehar kantu hau izatea, ez desango himno, baina bai festa murgilduko gaituen doinu bat, ez? Eta alde batetik, eskarak emanen dizkiogu Laurobakoei, euren prestutasuna kantua egiteko garaian eta euren jakin minao, dakizuen guzti hori kantu honetan jartzeagatik, eta gero bereziki ere kantuan parte hartu duten ahots kolaboratzaile, ez, abeslariei, ez. Bagenik nien uste genuen kantua behar zitula ahots ezberdinak, eta tartean ditugu, Leire Martínez, Laure Jadebangueko abeslariak ahotsa jarri du, Xabi Solanok ere Esnebeltza eta Fermin Muguruza kontrakantxan dabilen soinu joleak ere bere ahotsa jarri du, eta gaur etorri zaigun Asier Goazategi ere berak ere ahotsa jarri du. Ahots ezin egokia hau kantu hontarako, eta nik uste kantuari kolore berezi eman diotenak.